kanalera ongetorri World of Warships honetara, eta hemen daukagu Colorado desblokatu genuen esken. Itsasontzia izatez fitxa hauek ematen duen ekitaldia bukatzen delako bi egun barru, eta igotzeko aukera izan dezaketen bi itsasontzi bai frutak eta agano izan daitezke. Hala ere lortu behar genituzke esperientzia puntu pila bat, azteko 6.000, baina ere diruz ez gabiltzan ez oso ondo, dirua aurrezten hasi beharko gara. Batez ere noizbait Katsukiren urrengo itsasontzira heldu nahi badugu, eta hemen fitxa horiek lortzeko hemen 30 gehitzeko eta hemen dirua xagutzeko, suposatzen dut hemen erabilia izateko, beraz aldatuko du bataia, joan gara operazioetara eta aurrera goaz. Egia da hemen diru gutxiago eta lortzen dugun esperientzia eta hori zuago izango dela, baina gutxeneko esperientzia bat behar dugunez, operazio batero birekin lortuko dugulakoan nago. Eta gero jarraituko dugu apur bat beste itsasontzi batzuekin jokatzen. Newport. Bueno, ikusiko dugu nola funtzionatzen duen itsasontzi hau. Urrengo itsasontzia zein izango den erabakitzeko. Kasu honetan itsasontzi honek lortu behar duz esperientzia puntu zehatz batzuk, eta 3 aukera dituzu itsasontzi gehiago ahal izateko, eta abar. Eta gure helburua Iowa denez, ez dut ben lortzen duguna Iowaren aurrekoa. Colorado agian salduko dugu edo ikusiko dugu zer egin. Edo agian ekitaldietarako soilik erabili. Eta gainera, irakurri dudanez foro batean, hau New Mexico baina asko zer motelagoa da, eta pazientzia handiagoa izan behar da. Bueno, kasu honetan helburua denez esperientzia puntu gutxi horiek lortzea, berdin zaigo nola irteten zaizkigun partida. Hemen ez daudela misila, bigarren mundu gerrako itsasontziak direla, txo. Vale. Atxera mugituko gara. Atzalde hon zuri ere bai. Diru hemen barrazkio batean igota gaudela. Beraz, itsasontzi honekin ere bataia asko jogatu beharko ditugu. Esendatuko nahi.
各艦に次ぐ本格的な攻撃が始まる前に敵軍を殲滅し、空母が基地に戻るための進路を確保せよ。Orain apur bat itxarotera. Mugituko gara. Ez gehiegi. Agian hemen nahiko izan daiteke. 9 kilometrotara helduko gara. Oraindik ez, gainera erosi berria daukagunez ez diogu bonifikazioari jarriz ezer. Doner kebab with barbecue. Izen kuriosoa. Bederatzi. Bai, jende apur bat batzutan kamikazea da. Vale, ez dela partida aleatorio bat, baina helburu batzuk behintzat lortu behar dira. Saiatu bargaritza zontziak radargunetik ez igarotzen. Bestela Yamato izango dugulako eta Yamato izatea zigo bat ere komeni. Distantzia zurrunetik minasko egiten duen itxasontzi bat delako. Vale. Nure. Vale, pazientzia. Bueno, miren apur bat gehiago. Son, unexpected, but the torpedoes are in front of you. Enemy cruiser sighted. I'm sure you know what to do with it. New intel. Reporting the position of a strategic target. Congo. Vale. Camuflaje berezia dauka. Bayer.
Joango gara apur bat atzera, hori aurrera begira jartzeko, batez ere gara aldetik asko sufritzen dute akorazatuek. The fire is burning up. Get Bai, ready. orain bizu dauzkagu. It's fixed. It was about time. What are you waiting for? Concentrate fire on that target. The spotter is already on the lookout. Vale. Orain agertuko da Vulcan edo horrelako izena duen itsasontzi bat, izango da Yamato. Gunkan hori da. Ez dakit nor den jut. Vale, basuntzituta. Small boy has been destroyed. Well Ez done, dakit son. kanpainarena jarri dudanela ez, itsasontziarena, berriz ere. Santiago Yamato. Eta horrek bai merezi duela guesa harrapatzea. Egaletik beste norbait txikituko gaituztela. Battleship sighted. I'm sure you know what to do with it. Da, agur geldituko naiz. Bueno, laburez. Spotter is returning home. Orain egin beharko dugu Italiako katenatxo baten moduan. Atzean gelditu defendatzen eta itsasontzi guztiak pizkanaka suntsitzen. Baina horretarako punteria ere hobetu beharko genuke. Beno. Txarto ere ez dago. Enemy destroyer has been sighted. I'm sure you know what to do with it. Bueno. With the sniper. Kruzeroak suntzitzea ere garrantzitsua da.
Son, enemy battle wagon is Eta Yamato azkeneko momenturako utzi. Son, enemy Moztu cruiser has been zentzitzearen sunk. ez zuela balio partida hauet. Bueno, ordin da, estadistiketarako. Hau segundu gutxo gara hor. Hiru segundo y lau. A ver. Min nahiko egin dugu. The fire is burning up. Get ready. Bueno. Orain... Yamato etorna gat. Bueno. Hobeto ona apuntatzen banator. Son, it's time to get rather serious. 5 minutes to the end of the fight. It's fixed. It was about time. Bueno, edo denbora... Son, enemy cruiser has been sunk. Hori ez. Hori dio batekin soilik, Yamato izan da, Jarriko gara bur bat tenteago. Buah. Finito, spotter. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, bi, bat, zero. Vale. Agian apur bat libratuko gara. Baina ezin gara gehiago sendatu. Orain Yamatoren kontra guztiak. Itxasontzirik potentena delako. Bataila horretan soilik aldatzen da. Lortzen baduzu helburua etsaiak ezartzea radar tokian ez da agertzen Yamato. Eta asko eskertzekoa da hori. Orain itxarotera.
Guazen atxera. Tirazi dugu. Ez da txartu egon. Esperientzia hau ere laguntzen du, eta honetan ere nez eta erdia bakarrik soilik kontatzen duen. Hogeita marfitz hori da. Torriko gara ona. Esko ditugu bi. Eta haren joango gara. Eta tier bost. Vale. Congo. Elite itxasontzia hobekuntza guztiak dituelako. A ber, taldekideak. Vale. Urpekuntzi bat dago eta hegazkin itxasontzi bat ere talde bakoitzeko. Beno, orain alik eta bekinen jokatzera eta diru ateratzera. Bueno, gutxi gara bera jakin dezakegu non dauden. Bueno, joango gara eskumako flankora. Ez dugulako hemen itxansonti ezberdinen artean bakarrik gelditu eta berela suntzitzerik. Itxasontziak dira seikoak. Bueno.
Eta eskerra mugitu garen. 攻撃目標の座標を指定する。 助けが必要だ。敵戦艦を発見。 洋艦に要請する。支援が必要だ。 敵駆逐艦を発見。 Berriz ere kale.敵の潜水艦を発見した。 Baten bat asmatuko dugu. Bat.前方から魚雷接近。前方に魚雷確認。 Orain. 警告。戦場に火災を確認。 Hor punteriakin ez gabiltza oso ondo. Azken lortu dugu punturen bat ateratzea. Zua itzaliko da noiz bait.完了しました。 警告、戦場に火災を確認。観測機発艦。 Bizut. Ezin behar dugu hemendik.
Amabi, Amaika, Amar segundo. Hemen sendatuko gara berriro. Joder. Sortear pur bat izan dugu legia. Mioko. Bueno. Gutxi badere, ematea. Dugu ikusten.前方から魚雷接近。船体に亀裂が、浸水が止まりません。対応完了しました。敵軍が優勢になりました。Galduta dago, hemen.戦場に火災を確認。前方に魚雷確認。
apur bat bai libratu garen. Bueno. Pentsatzioa. Hala, guazen orain kruzeroekin.大戦艦霧島行くぞ。よし行くぞ。助かった。スタンバイ完了。待機中だ。Vale, badiri beste kruzero ere gurekin bat datorrela.センサーに艦影を捕捉。まだ遠い。戦闘機を発艦させる。Wah. Hau da lehen esaten zuen gauzatze hori. Batek ikusten zaitu eta dena pikutara. Ez galdetu hautzen asuntoa, ez dakitela ni ere asko horri buruz. これでなんとか。
Bueno, hasi eta orduko ja joango gara pikutara. 後方から魚雷接近。後方にタナトニウム反応を感知。クラインフィールド展開。後方から魚雷接近。後方にタナトニウム反応を感知。クラインフィールド展開。Ez gara lehenengoak izan, baina beno. Ai. Ah, no. Horren honekin hobetatzen partida, hemen akatu gaituzte hasi eta berela. A ber, nire ez da ziriliko hau lehertzen. Bueno, gongo gara Hakora Satorki Dellinger. 遠方に敵艦を確認。 空襲
撃退せよ。Gas bat. Vale. 戦艦援護射撃を求む。 Hot New Orleans. Gaur naizela 攻 heltzen. 撃目標の座標を指定する。 Omahara ere gutxi. .敵艦に攻撃を集中せよ。 Ai, ez naizela heltzen. Bueno. Hongo gara korazatuarekin.左舷に魚雷確認。後方に魚雷確認。船体に亀裂が。潜水が止まりません。対応完了しました。 Hala. 敵駆逐艦の撃沈を確認。優先攻撃目標を指定する。援護を求む。 Hiru, bi, bat, 0. Vale. 援護を求む。 戦艦援護射撃を求む。 Vale, orain nator. Esas cosas las puedes comprar mismamente en el Carrefour o en el Eroski grande, desde la Manzana, ¿no? O en cualquier tienda de cosas para coches, o sea, Amperware y estos sitios, tienen, eso no es algo raro. Y no cuesta mucho. Yo
A ver, kanpainetan zer daukagu jarrita. Vale. Bai, badakit hau eginda dago eta guzti hori. Baina puntutxoak ematen zizkigu, ere hau bete dugu. Bai, hemen... A ber, gauza horiek jasotzen duzu lenda biziko aldian, eta gero egin aldituzu berriro, baina ez dizute oparerik ez da olakorik ematen. Vale, conforme. Joango gara. Frutakarekin izan da kaka egin duguna. Joango gara frutakarekin. Dago. Hemen. Joder, beti tokatzen zait, eruditu gatzen zaidala penalizazioa duten pertsonan bat. Honek esan nahi du, edo reporte asko jasi dituela, edo batea baten erdian joan egin dela, batea gatu gabe, bere itxasuntza suntzitu gabe, eta bar. Bueno. 出撃する。春菜、援護を頼む。人類風に言うなら健闘を祈る。春菜、すまない、助かった。スタンバイ完了。待機中だ。English, please. センサーに関影を補足。え、まだ遠い。Epa. Vale, goazen hemendik. Bai, berak ikusi gaitu. Parece que puede ir a casa porque le han quitado las vías. Entonces que todavía no le han dado el informe y eso, pero bueno, yo iré mañana. Den ondo. ¿Eh? Den ondo. Sí. Vale. Mezu bat entzun barri izan dut garrantzitsua zen horregatik kendu dut volumena momentu bat. Baina hori jakiteko Vale, punteria ez du gure gauzarik onena.
saiatuko naiz. Vale, hemen ez daude botik. Lehen moduan, baina itxasuntzitzea bota izan da ez, itxasuntzitzea da. Ea hortik dagoen. Bat badakigu hor dagoela, baina bestea ez dakigu oso ondo. Eskerrak denborarekin ikusi dugun. Bale, hor dago. Bueno, min asko ez diogu sartu. Gu gaina ez gara heltze. Torpedoekin hasi nahi dute. Damba. Vale, hemen apur bat salduta gaude. Bintzat aurreko partida beagoa egiten ari gara. Baina, bueno, itxasuntzi ezberdinekin jokatzeko gutxi gora bera ikasteko nola funtzionatzen duten eta bar, ongi dago.
Ean baten bat. Sortapur batekin. Ematen diogun. Gutxigatik ez dugu lortu. Wow. Ikatz gehiago. Eta noski irekiko dugu. Ez dago txarto. Kampaina... Lortu dugu, bost... Aganorekin, orain sorte izan behar da hegazkin itxasuntzi bat egotea eta bat zuntzitzea. Gero emaitza apur bat horren zaigu. Badirudi ez dugu sortea guraldeko izango, baina beno. Itxasuntzitzeko aukerak ere badauzkago. Eta hori pasiboa denez, tier lautik aurrerako itxasuntzi batekin edozen zuntzitzen badugu, zenbaketa egiten digunez, apur bat berdin zaigu. 総員配置につれ 待機中です Vale, zentratu gaitez. 敵を発見した Gutxigatik ez gara heldu. 司法塔損傷 戦闘機発艦 右舷に魚雷確認 右舷から魚雷接近 Eta beste batek erabaki du, oie, kenduko dizugu zure itxasuntzia aurperatzearena.
方に魚雷確認。自動航行に切り替えます。手動航行に切り替えます。対応完了しました。敵艦に攻撃を集中せよ。Joder, guerrero. Semana katsomaan nauten ruoatik izango da soilik. 後方に魚雷確認。後方に魚雷確認。実戦戦火に避難。急激に浸水しています。Hala, batzen frutakarekin berriro. Vale. Gizakiak badira ere. Agian itsasontziak izango dituzte.霧島行くぞ。まさか人間に助けられるとはな。感謝はしておく。分かった。まあ蒔絵のためでもあるからな。スタンバイ完了。待機中だ。を発艦させる。センサーに艦影を捕捉。まだ遠い。Ez gara hiltzen.
集中する。前方から魚雷だ。クライフィールドを展開する。何をする気か知らないがやめろ。Punteria ere ez da gure gauzarik onena. 左舷にタノトニウム反応を感知。後方にタノトニウム反応を感知。クラインフィールド展開。戦闘機を発艦させる。自律航行モードに移行する。自律航行モードオフライン。手動航行に変更する。戦闘機が来た。Joango gore hegazkin itxasontzia. Suntzitzen saiatzera. Babesten saiatzera benta itxasontzi bat. Hegazkin bat urperatzeko. さあ、こちらが押されている。自律航行モードに移行する。自律航行モードオフライン。手動航行に変更する。指定目標に攻撃を集中しろ。
Badakit non dagoen itxasontzi, hegazkin itxasontzi eurena. Behar dugu hegazkin bat lurrera gota. Ja, justo galdu zaigu maparen bestaldean. Gaztelu bat.こちらが押されている。Nire utzi pakian. Utsi da zue hegazkin bat zuntzitzen, mesedez. Vale. Bale, berbetek hemen erdia bakarrik kontatzen dizu. Hori dator nagunean.
Kaiser. Ea zer moduzko bataia. Izer bat falta zaigu, bestean soilik bosgarren kampaina irabazi ahal izateko. Nahiago dut horreko misiotan orokorrean partida askotan egin daitezkenak. Horrela jogatzen duzu partidak eta eraso gutxiago, vale. Badaude botak suntsitzea ere balio duenez berdin zaigu. Gero suntsitu behar dira. Esatea eta egitea bi gauza ezberdin dira. Zorionez tier lautik tier berezetarainoko itxasontzientan denez berdin zaigu. Torrela ere itxasontzion esperientzia ematen diogu. Suposatzen da kanpaina, lehendabiziko kanpaina osoa direla 10 misio. Errezenak direla egiteko. Claro, handein zenbat misio egin behar duzu bateaten ezak zenbat min. A ver. So. Eta ez gara heltzen. Hemen zehatu behar garena da.
右舷から魚雷接近。右舷に魚雷確認。右舷に魚雷確認。実戦戦火に被弾。急激に浸水しています。優勢になりました。 Un picutela, tío. Todo Furutaka Riro. Lortzen dugu behintzat misio hori, gazkin bat ondoratzea. Boten kontra, hegazkin itxasontzi bat berdin zait. Ez dago hegazkinik. Batzutan honelakoak ere gertatzen dira. Jo.霧島行くぞ。我々は兵器。敵と戦い打ち破ることだけを考えていればいい。スタンバイ完了。待機中だ。Batalla hau nola ateratzen zaigun.センサーに関影を補足。まだ遠い。何をする気か知らないがやめろ。右舷にタナトニウム反応。侵食魚雷タナトニウム反応正面。侵食魚雷だ。火災だ。
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。はあ、これでなんとか。こちらが押されている。ガソリンだ。あちちちちち、早く火を消せ。戦闘機が来た。ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。はあ、これでなんとか。こちらが押されている。後方にタナトニウム反応を感知。クラインフィールド展開。後方から魚雷接近。くそ、こちらが押されている。各艦に優先攻撃目標の座標を転送する。戦闘機を発艦させる。霧ならこれくらいは当然だが、よくやった。
闘機が来とう。Eraso suicida. Agian bai. Hala. 敵の重要艦を撃沈した。どうだ春菜、私もやるもんだろ。指定の攻撃目標に支援攻撃を頼む。Bueno. A ver. Bueno, gero eta gutxiago falta zaigu ona heltzeko. Falta zaizkigu, kalkulagailu bat hartu errezago egiten dela. Itxaron. 161 bat. 70. 70. A ver. Ehun eta hirurogeita hamar mila eta bat ken ehun eta sei mila seiehun eta laurogei
Hirurogeita lau mila, ba, bizkanaka. Geyser Furutak. Hogeita mazer mila eta 300 falta zaizkigu. Eta aparte... Altzaria 2080. Hori laizter gehiago izango dugu. Eta bakar da tier bostetik aurrera. Esperientzia... Eta destruktorentzako. Hemen 3 egun. Hemen hau suposatzen dut 2 egunetan hau lortuko dugula. Astilekoa do apur bat bere bolara. Eta hau beno. Hore emerden zaigu. Guys. Furutak. Lorpena, ¿no es verdad? Vale. Orduan hemen. Conforme. Eta joango gara fusorekin. Apur bat tier 6ko batek. Gaur ibiliko gara tier 6. Zazpi beno. Kredituak behar ditugulako. Shokaku tira 8. Kaga, fuso... Bueno, agian 2 superkontenedore irekiko ditugu. Zaitik ez. Zuzenekoari ere apur bat emozioa emateko.
Ea sortea daukagu. Elurra. 戦闘開始。 Lortu dugunez azkenengo itsasontzi hori estatu batuarra eta ja bi egunetan ezin izango dugulako diru kontuengatik eta bar itsasontzi berri bat izan, irekiko ditugu bi superkontenedore, bat behintzat bai, eta horrela egiten da zuzeneko berezi bat izango litz moduan. Vale, eskerreko flankora. Bezonaldea utziko dugu apur bat. Bere hortan arrisketxo egia delako. Batez ere inguru horretatik eta horretatik geratu zaitezketalako trampa batean. Eta gero seigarren nivelean ze gauzatze eskatzen dizkiguten. Vale, hasi da segunea bere ganatzen. Hori puntuak dire erazteko. Tier 6 sortzi... Zeratik ez daude tier 6 itsasontzirik, hausen nolako broma da. Horatzen daude. Buelta eman beharko dugu. Ez gara heltzen. Modo vuelta. Bueno, un segundo no. 観測機起動中。手動航行に切り替えます。 No sé si da hortira botatzen.
Barkatu nik iren hizkuntza ez dut ulertzen. Gainera, starter zu suntzitu zaituzte lehenago. 座標を指定する Gure punteri ere ez da izaten ari honena. Ez gara heltzen. Ja, baina salmon ez du ikusten. Vale, guazen. Ez, tu garalik eta min gehiagen egiten. Azken agindu moduan. Pizkanaka. 6. A ver. Tectón. Batalla batean. Vale. Superkontenedore bat. Bueno, uste daude superkontenedore bat.
Mira, Katsukirekin joango gara. Pena dez izatea laugarren tierretik aurrera horrela jogatzen Joshorekin lortuko genuke agian. Eta gainera ez duenez balio operazio bataia bat ez nezu sortzen abiltzera Ryoyo edo Ryoji. Osa, misioak egiteko bai egin dezaket, baina apur bat ez dakit. Trump egitea moduan esango litzateke. Errendimendu handia izango nuke bataian zehar. Vale, jarraitu dezagun. Ea zer topatzen dugun itxaso santaragoetan. Gainera ura nahiko zigina dagoela dirudi, zen dut ez da gardena. Hau detektatzen ditugun lehenago. Beti berdina gertatzen zait. A ver. Oso ez ditu balio. Esaten den moduan alea jakta ez, sortea egina dago. Soilik etzaia aurkitza baldin bada ere. Ez duenez jarri detektatu ezak izen bat edo bat irabazi, hori apur bat abantaia da.
primizia reki hor baldin bazaude. Laugaden aktuan, bosak daude bermintiden bin. Vale, guazen. Ea zenbat detektatzen ditugu. Lehen uste dut bi detektatu ditugula. Eta guztire detektatu behar ditugu 8. Partida honetan eta aldekideak gorrotatuko naute pila bat, baina beno. Hegazkintza zontxak erabiltzen ere garrantzitsua. Bat detektatu dugu. Lau. Sardina, bacalao.
Zehazten bat dugu ez da negatik izango. 動きわかる。目標座標に到達。手動航行に切り替えます。自動航行に切り替えます。Vale, Watchman. Ottavat.
Zu gelditu hor. Bueno, iko dugu ja kontenedorea zenbaki bikoiti den izateko. Venga. Kontenedora hau ireki eta zuzenekoa moztuko dut. Ondor, 1500 zer, ez dago bat gaizki. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko zen zaizuela, eta horrengoan gehiago, agur.